zen plazara. Eureari mahiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Ongi etorri, Arabako Ikastolen Federazioak 2021ko Araba Euskaraz kanpainaren aurkezpenerako prestatutako ekitaldira. Laudioko Lamuza Parkeko kasinoan bildu gara gaurkoan Arabako Ikastolen jairako egitasmo berriak ezagutzera emateko. Izan ere, ez da momentu arraza. Koronavirusaren pandemiak erabat aldatu ditu bai gure bizitzak eta baita 2020ko Araba Euskaraz ere bai. Horma hauek beraiek eta inguratzen gaituen parkeak Araba Euskaraz jaiak Laudiorekin duen lotura eraldatzailearen lekukoak dira. 1983an Laudion ospatutako lehen Araba Euskaraz parke honetan bertan eta herri osoan orduko uholdeek eragindako txikizioari aurre egiteko bultzada bihurtu genituen. Gaurkoan, Araba Euskaraz egokitu zaigun egoerari ilusio ez dakemenaz aurre egiteko tresna modura baliatzeko apustua egiteko elkartu gara. Gogoan dugu oraindik 2011an Laudion ospatutako azken Araba Euskaraza. Bagare kanta izan genuen orduko kanpainako ardatzetako bat. Eta gurekin dugu gaurkoan doinu hori eskainiko digun Laudio ikastolako ikasle talde bat.
izan zirelako gara, garelako izango dira leloa, aldarrikatu genuen 2011 hartan. Urte batzuk atzerago joz gero, 2000 urtera, etorkizuna euskaraz izan genuen kanpainako lelo eta Kaitin Allende aritu zen antolakuntza lanetako koordinatzaile. Ilusioa eta kemena pizteko ariketa egitera goaz berarekin. Araba euskaraz eredua eraldatzeko beharra sortu zaigun honetan, umorez, ardezagun aurrean dugun erronka. Kaixo, zelan? Ez jakintasuna da nagusi, ezta? Eta zer gertatuko da araba euskaraz egunean? Ez jakintasuna da nagusi. Ez jakintasuna izango da nagusi, baina argi daukadan gauza bakarra momentu honetan da, aulki tolesgarri bat behar dugula aurrez aurreko guztietan jesarrita egon behar dugulako, zutik dagoena delinkuente bada. Gaur ni, delinkuente bat naiz. Horrelakoa da bizitza, egin zazu aldezuna. Bueno, aulki tolesgarria behar dugunez, mesedez, salementa batzordekoak jota zu, ia sartzen duzuen hau, eta zia tolesgarrian, egiten duzuen. Zergaitik, posdetik jesarreta egon behar dugulako, aurrez aurrekoak daudenean jesarreta egon behar dugulako, bertso saio baterako, ipuin kontalari batendako, amarretako aiateko, kafe hartzeko, zurito bat hartzeko, jesarrita. Beraz, hasi zaitezteia tuneatzen horrelako aulki tolesgarriak. Hori orain, baina orain dela 20 urte, nik kontatuko dizuet orain dela 20 urte zelan ibiltzen ginen. Biba, bilerak batzordeak, barra, biba, atope. Horrela esaten zen dena, orain ja WhatsAppa dago, eta telematikok egiten dugu dana, baina, lehen, nolakoa zen asuntoa, jangoikoa, Kontatuko, gotzuet holan ideia bat egiteko, nolakoa zen lehen. Pues esate baterako batzordeak genituen, pues esango bizuenik, aparkalekuetarako, zirkuitorako, muntaketarako, dirutrukendako, txosnetarako, segurtasuna, garbitasuna, komunikazioa, publizitatea, megafonia, tope neska, tope ibiltzen ginela, Mari, un no parar, ikaragarria. Hori lehen, baina orain zer? Pues orain dakigun gauza bakarra da, egiten ari garela hautaketa prozesu bat oso zabala, denetariko jendea behar dugulako, gremio guztietako jendea hartzen ari gara, eta esate baterako, izango dizuet, kontaktuan jarri garela, teknikariok plataformarekin, audioteknikariak egon direlako lanik gabe, eta orduen guk beraien laguntza behar dugu, audioteknikariak ezinbestekoak izango dira gure ikuskizun guztietarako. Beraz, hoiekin kontaktuan jarri gara. Beste alde batetik ere, raiderren bila gabiltza, ze banaketa zerbitzua nolabait egin behar dugu, eta raiderrak bilatzen ari gara. Bestalde, elektrikariak ere behar ditugu, beraz, dendari argia jartzeko, eta baita gainerako ikuskizunetan ere argia jartzeko eta dena primeran joateko, eta elektrakariak bazarete, entxufere bat edo beste ere ondo datorkigu. Bestalde batetik, publizitateari dagokionez hitz egiten hasi gara txirukarekin, ze egun tendentzia do, joera da menditik ibiltzarena, beraz ja txirukarekin kontaktuan gabiltza. Argazkilariak ere behar ditugu, ekitaldi guztietako argazkiak ateratzeko eta moda katalogoa ere egiteko. Saltzaileak ere behar ditugu, ari gara hautaketa prozesu honetan, kastin berezi honetan, personal shopperren bila, influencerren bila, horrela gabiltzala. Zer gehiago? Pues dena streaming bidez denez, dena online txika, hackerrak ere behar ditugu, informatikariak, baina hacker onak, eta beraien bila ere gabiltza. Gero, furgoneta ekartzen baldin baduzu ere, guretzat primerakoa izango da, izan ere, araba euskaraz bira prestatzen ari gara, eta full track behar dugu, fast food egiteko, eta startupekin ere hitz egiten ari gara. Orduan, furgonetak ere behar ditugu herriz herri ibiltzeko.
hainbat eta hainbat kontu, eta ezina ahaztu bideo egileak ere behar ditugula, eta hautaketa prozesu honetan ja hitz egiten ari gara, Tinieblasekin, baita ere Kepa Sojorekin, edo Paul Urkijorekin, Patxi Urkijorekin ere bai, hor gabiltzala, hor gabiltzala. Baina modernizatzen, neska, bakizu. Hori, prozesu honetan, hautaketa prozesu honetan casting egiten ari garela, baina casting gehiago ere irekita ditugu, esate baterako komunikazioa oso garrantzitsua dela, bagabiltza blogarien bila, Instagramen bila, TikTokerrak ere behar ditugu, txiolari edo Twitterren ibiltzen direnak ere behar ditugu, eta baita YouTuberrak ere. Hori ere martxan. Castinga hain zabala denez ere, badaukagu Go Talent ere irekita. Go Talent castinga. Trebetasunak dituztenak etorri daitezela, sortzaileen bila gabiltzalako, artisten bila gabiltzalako. Go Talent artisten bila. Besteak beste, behar dugu abeslariak, musikariak, olerkariak, dantzariak, koreografoak, eskultoreak, margolariak, trikitilariak, eta abar luze bat. Imaginatu nolako hautaketa prozesua irekita dugun, nolako Go Talent castinga martxan dugun, Laudio ikastolak ematen du Goazen High School. Horrela dago dana, pasillo guztia jendez beteta, eta castingak egiten topera. Zirkuitoa zer esango dizuet, den aldatu denez, desberdina izan behar denez, zirkuitoari dagokionez, lehen aipatu dugun bezala, tendentzia edo joera da mendira joatea, beraz hor lantzen ari garena da, 3 probintzetatik, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoatik Gorbeiara joatea, eta topa egitea, danok elkarrekin, eta horretarako xerpa batzuk behar ditugu, eta xerpez gainere hitz egiten ari gara, Julen Reketa eta baita Pou anaiekin ere bai, beraiekin egon ginen Mendifil Festivalen, eta tratuan ari gara beraiekin. Baina menditik bakarrik ezin da egin, herriz herri ere ibili behar dugu, eta herrien ere ibili behar dugu. Gogoratu dezagun. 20 urte. 20 urte deitzen didatela Bizkaibus. Zer, eta orain dela 20 urte okurritu zitzaidalako lanzadera zerbitzu bat behar genuela, Laudioko aparkalekuak ez masifikatzeko, eskolapsatzeko, Bilbondotik Laudiora lanzadera zerbitzua Bizkaibusekin. Aurten lortu du, lanzadera ez, lortu du dena da Bizkaibusekin hitz egitea, lortu dugu autobus olako 2 pixotakoa, deskapotablea da, eta hor egingo dugu bira, hor joango dira artista guztiak, musikari guztiak, teknikari guztiak, eta horretarako ere nahi eta nahi ez behar duguna dira txoferrak, korrika bezala ibiliko garelako, 24 orduz 7 egunez, topera, horrelakoa da, akaso egun gehiago, izan ere gure bira noiz hasiko den, esango dizuet, data ja badago. Ibilaldia amaitu bezain pronto, Araba euskeraseko bira hasiko da. Aulkito lesgarria ezinbestekoa da, eta esan bezala txoferrak bilatzen ari garela, bira zoragarri bat egin ahal izateko. Eta orain parkatuko didazue, baina utzi behar zaituztet, izan ere, orain castingera joango naiz, Go Talent horretara, monologistaren bat edo beste behar duten, Ondo izan! Ondo izan! Argi dago, pandemiaren zurrunbiloak orain arte ezagutu dugun Araba euskaraz eredua eraldatzeko beharra sortu du. Eta eraldaketa hori apustu eta aukera berri bihurtuko dugu. Erronka horretan murgiltzera goaz, Laudio ikastola hezkuntza komunitatea osatzen dugun ikasle, familia eta langileak. Izan ere, euskara, kultura euskalduna eta herri ekimenaz sustatutako hezkuntza komunitarioa erdigunean jartzeko erronka izango da Araba euskaraz. Eta horregatik, euskara, ikastola eta Araba euskarazen inguruan hausnartzeko eskatu diegu bertako ikasle, langile eta gurasoei.
Niretzat euskara txikitatik amak erakutsi egin dugu, hizkuntza dago. Niretzat ikastola lagunekin egoteko eta ondo pasatzeko lekua da. Niretzako ikastola lagunekin jolasteko lekua da. Eta niretzako euskaraz hitz egiteko lekua da. Hemen euskara asko hitz egiten dugu. Bai, eta jolastu. Bai. Hau ikastola! Niretzat, etxe bat, euskaraz hitz egiteko leku bat, eta lagunekin jolasteko leku bat. Niretzat ezagunik etxe handi bat, eta euskaraz hitz egiteko leku bat. Niretzako ikastola lagunekin jolastea da. Niretzako ikastola ikasteko leku bat da. Eta euskaraz egiten dugu. Eta oso ondo pasatzen dugu. Niri ordenagailuekin jolastea eta ere bai jolastokian jolastea lagunekin. Eta niri lagunekin jolastea. Gauzarik politena munduan. Eta margozteko lekua. Bai. Jakiteko margozte leku. Eta lagunekin egoten. Eta lagunak maitasuna. Eta dena. Nik ikastolan euskaraz egiten dut. Nik ikastolan lanak egiten ditut. Por euskara! Araba euskaraz niretzat gauza desberdinak izan dira bizitzan zehar. Txikian nintzenean jaio eguna zen. Kanpora irtetzeko bat, gurasoekin, bukata jan, ibilaldia, ez dakiz zer, batez ere gustatzen zitzaidan Arabar Errioxara joatea, beti guzkitzu zagoelako. Pizka bat nagusiagotan, gauza berdina egiten genuen, baina ja oraingoan kuadrillarekin. Eta gero, ja pizka bat helduagoa zarenean, helduagoa, gazte nerabe fase horretan, hori egiten duzu egun erdiko lan, egun erdiko parranda. Txanda bat, txosnan, txanda bat, parkinan, lagundu behar zan. Gero ja, guraso moduan, asuntoa ja jartzen da potente. Kanpoko ikastola bati tokatzen zaionean, laguntzera zoaz, baina ostras, zuri tokatzen zaizunean, honek dakarrena. Eta orduan, kriston lana da, denoi tokatu zaigu alakoren bat, baina badakizu lana dela, baina lana dela zeozer lortzeko. Helburu oso zehatz bat izaten du. Ikastolak dituen baliabideak, ikus dira direnak, daukaguna, eta beti lortu nahi dugunez, gorantzak joatea, aurrera jarraitzea, hobetzea, itzakar batean, tokatzen zaigu lan egitea. Eta gure dirua biltzeko modu, ez dakit, garrantzitsuena izango da Araba euskaraz, suposatzen dut. Araba euskaraz, Arabako ikastolen eta euskararen aldeko lan handiz eta ilusioz prestatzen dugun jaia da. Gero gure familia eta lagunekin gozatzeko. Komunitatea osatzen dugunon bai ilusioa eta elkarlana Araba euskaldun bat lortzeko. Araba euskaraz, Arabako ikastolei babesa eta laguntza ekonomikoa emateko urtero ospatzen den jai bat da. Urtero ikastola desberdin bat arduratzen da jai antolatzeaz, eta ikastola osatzen dugunok auzolanean laguntzen dugu. Niretzat Araba euskaraz oso jai berezia da, txikitatik parte hartu izandakoa. Txikitan, Laudio ikastola dantza taldean parte hartzen duen eta Araban zehar beste ikastoletako dantza taldeetako umeekin kriston harremana sortu genuen, ez? Gero, nera bezaroan edo gaztaroan, autobusez, kuadrillakoekin, eguna pasa joaten nintzen. Eta gaur egun guraso bezala beste modu bat ere, txandaka, lanean edo, eta gurea tokatzen denean, lan gehiago noski. Baina beti guztiz eskertuta ikastolei egindako bultzada horri.
eta emozioz beteta bizitzen. Araban bagara, Gipuzkoan batera, Siberun bagira, da Bizkaian bagara. Araban bagara, Gipuzkoan bagara, Siberun bagira, da Bizkaian bagara. Baita ere, Lapurdita Nafarran, baita ere, Lapurdita Nafarran, baita ere, Araban bagara. Euskararen aurrerapena edo non entzun dudan euskara arraro egiten zaidan toki bat, Laudio bera esango nuke. Ikastolan hasi nintzen urteetan, Laudio guzti zerbaldun esan herri bazan. Eta naiz eta hiztunen kopurua behar bada ez asko handitu, euskara ezagutzen dutenen kopurua bai handitu da. Eta kalean, edo edozein lekutan, euskara gehiago entzuten da nagusien artean. Naiz eta umeen artean ez. Bueno, nire uste dut Laudien euskaraz entzuten dela, uste duguna baino gehiago, eta dena da mugitzen zaren inguruaren arabera, eta azken finean posiblea da, baina arazo nagusiak dira hizkuntza ohiturak, eta nik uste dut hizkuntza ohitura horiek errotik aldatzea dela oso zaila. Behar bada Addis Abeban izan da. Kasualitatez gure gida euskaldun baten bikotea zen eta zekizkien hitzak euskeraz gurekin partekatu zituen. Dena den, bidaiatzen dudan bakoitzean, beti usten dut horre idatzita, toki guztietan, mezu bat euskeraz. Eta euskaraz bizi entzun dudan lekurik arraroena, arraroena igual ez, bereziena bada ere, ziren arraroa ez da euskaldun bat topatzea edonon, ez? Baina behin Parisen, tokaderon, argazkiak egiten Eiffel Horriari argazkiak egiten genuela, senegaldar bat etorri zitzaigun, ordizin bizi izandakoa, eta guztiz eskertuta zegoen euskal jendeari, oso hitz politak zituen euskal jendearen txako, eta argazkien postureoaz laguntzeaz gain, Eiffel Horre batzuk oparitu zizkigun, eta benetan oso hunkigarria da eta oso garrotuta sentitu ginean euskaldun izateaz mame horretan ez, berari ezkera. Bagireta Bizkaian bagara, baita ere Lapurdita Nafarra, baita ere Lapurdita Nafarra. Bagara, bakera, bagire, bagara, bakera, euskara askatzeko oraintxe dugu aukera. Irudimena, sormena, gogoa eta poza pizteko ariketa bihurtu nahi dugu aurtengo Araba euskaraz. Saiatze horretan, ariketa bikaina burutu berri du Aresketa ikastolak 2008an. Oraingo honetan, Arabako ikastolen jaiaren lekukoa ez doa bidaia luzea egitera Amurriotik Laudiora. Baina Aresketa ikastolak erakutsitako kemenak 2021erako egitasmoak bizi berrituko ditu. Lekuko eskualdaketa hori burutzeko gurekin ditugu Eneko Aldai, Aresketa ikastolako lehendakaria, Jon Bengoetzea, Laudio ikastolako zuzendaria, eta Aiara Murga, Laudio ikastolako lehendakaria. Eneko Aldaik Araba euskaraz jaiaren lekukoa dakar bueltan, euskarari eta hezkuntza komunitateari bide berriak zabaltzeko. Bueno, atxaldeon, plazerra da Nerbioi ibaia betik berantza egitea eta Amurriotik Laudiora etortea. Pasatzeko lekuko hau. Lekuko honek islatzen duena azken finean ematen diguna da aukera bat, guk izan duguna, guk darabaguna. Honelaxe irudikatu genuen orain dela urte luzeska bat, gure helburua darabagu hitz adiz trinko berria, irudikatzeko euskaraz beti moldatzen, aldatzen eta beti etengabean abanguardian egoteko aukerak ematen zigula. Honelaxe irudikatu genuen darabagun eta ekosistema kultural bat osatu nahi izan genuen, hainbat ekintzaile eta sortzaileekin lan egin da. Eta COVID-az aparte lortu genuela esango genuke.
hasi ginen emakume sortzaileon bilkura batekin, non 11 artista aiaraldekoak batu genituen, eta Euskal Herri mailko hainbat sortzaile gonbidatu genituen mahai inguru batera. Berton, Uxue Alberdik, Arantza Iturberen galdera bati erantzun da, eman zizkigun gure bide guztia markatuko zituen pista batzuk. Eta zuentzako, zuekin partekatu nahi ditudanak. Zan zigun, izan eskuzabalak, sortu sinergiak, helburu eta zaparte, ekin eta ezberdinen artean eraiki. Eta guretzako, izugarrizko aukera izan da lekuko hau, eta araba euskaraz ospatzeko aukera hori. Aukerak zertarako, komunitatea aktibatu eta bizi berritzeko. Are gehiago, emergentzia sanitario honekin. Baina ikastolek beti egin dute hori. Beti auzolanetik, ekintzaileak izan dira, kooperatibak sustraituak, herri eta herrialde txikietatik, elkarren arteko lana aurrera atera izan dute, eta orain arteko ibilbidea funtsezkoa izan baldin bada euskararen etorkizuna bermatzeko, funtsezkoak izaten ari gara, oraindik ere gaur egun euskara mantentzeko, sortzaileak izateko, eta etengabean aukera berriak emoteko gure gazte guztiei. Ikastolak beste behin ere aitzindariak izango dira, eta euren jaiekin araba euskaraz tarteko plaza ematen jarraituko dugu, eta jarraituko duzu hemendik aurrera zuek, sortzaileak eta ekintzaileak behar duten plaza horiek lekuko honen bitartez plazaratu, gauzatu eta amestu duzuen hori egin ahal izango duzue. Guretzako plazerra izan da lekuko hau urte osoz eramatea, eta arezketa ikastolatik barnean darabagu bide berriak irekitzeko aukera zuokin batera. Beraz, Laudio ikastola, animo, eta prez gaituzue gozatzeko zueta. Laudio ikastolaren txanda izango da 2021an, Araba Euskarazen 51. edizioa antolatzea egokitu zaio, eta hemen ditugu Jon Bengoetxea eta Aiara Murga lekukoa jaso eta edizio berri honen aurkezpena burutzeko. Izan zirelako gara, garelako izango dira, nork esango zien orain dela 40 urte lehenengo Araba euskaraz antolatu zutenei izan duen bilakaera izatera helduko zela. Izan zirelako gara, eta aurten gu gara Araba euskaraz antolatzera egokitu zaiguna. Beraiek hasi zuten proiektu hori gure gain hartuko dugu. Eraldaketa prozesu batean gaude, eta ez dakigu ondo nora eramango gaituen, baina badakigu gure ikastola eta Euskal Herriko ikastolek guztien nortasuna, baloreak eta eredua zabaltzen jarraitu nahi dugula. Aurrekoi esker jaso dugun altxorra, guri esker hurrengo belaunaldikoek jaso dezaten. Bai, unelatza bizi ditugun honetan, ilusioa eta kemena piztu nahi ditugu zabalbideak leloarekin. Irudimena eta sormena baliatu nahi ditugu ikastolak hezkuntza eta komunitate euskalduna bizi berritzeko. Logoak irekitako leiho bat irudikatzen du, eta leiho horren ostean ikusten da bide bat, ezta? Hain zuzen ere, zabalbideak gogo horrek euskarari parte hartzeari, euskal kulturari, eraldaketa pedagogikoari egiten dio referentzia. Hortik dator gure leloa eta hortik dator gure logoa. Ireki ditzagun gure ateak eta ireki ditzagun gure leihoak. Bai euskarari
hezkuntza eredu berriari eta Laudioko herriari. Jakin badakigu, oraingo egoera sor daitezken baliabide ekonomikoengan eragin zuzena izango duela. Puntu honetan errealistak izan nahi gara, ezta? Dena den, 3 ardatz zehaztu ditugu sor daitezken funtsetarako. Lehenengokoa, Laudi ikastola garatzen ari den proiektu pedagogikoak behar dituen espazio arkitektonikoen egokitzapena sustatzeko. Bigarrena, ikastola eremua herrira zabaltzeko. Eta hirugarrena, aniztasuna eta inklusioari bide berriak ere zabaltzeko. Urtean zehar aldela hilabetero ekintza bat burutuko dugu eta bide horren gailurra ekainaren 20 izango du bukaera. Ibilbide horretan ikastola herrira zabaltzea da asmoa. Irudimena eta sormena elikatzeko aukerak eskaini nahi ditugu. Baita herritik haratago gure ingurumena eta gure ondare naturala ezagutu eta zaintzeko ekimenak burutuko ditugu. Honezkero, badugu datozen hilabetetarako lana. Zabalbideak Araba euskarazi. Zabalbideak parte hartzeari. Zabalbideak ilusioari. Zabalbideak komunitate euskaldunari. Zabalbideak eraldaketari. Eskerrik asko, gaurkoan Araba euskaraz ekimenarekin bat egitera hurbildu zareten guztioi, era presentzialean zein internet bidez zabaldu dugun streaming saioaren bitartez. Hitzordu sorta ederra dugu aurrean, ekainaren 13 bitartean. Zabal ditzagun bideak. Bada garaia noizbait dezagun guda hori galedo irabaz. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri azkara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe saidatzuen nola irtengo naizen plazara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galdu